Abenduaren 29an Atortxurro Katarrabiara bueltatuko da. Gaur urari buruz gehiago ezagutuko dugu Aitor Agirrezabalain eskutik, antolakuntzako kidea. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Orduan 22. edizioa dagoeneko. Hori da, ez. 22.989tik helburu batzuen atzetik, ez, Atortxurrok antolatzen eta aurten ere zuk ongi esan duzun bezala, abenduaren 29an egongo gara Tarrabian. Presoen hurbilketaren alde. Hori da, ez, Atortxurrokek beti izan ditu bi helburu nagusi, ez, alde batetik euskal preso politiko, ieslari eta deportatuen urrunketa eta dispertsio hori salatzea, haien eskubideak edo defendatzea. Eta beste alde batetik eskubide urraketa horri erantzuna emateko, hor dago ez ere helburu ekonomikoa, ez, azkenen urrunketa oso garestia da, senideek pairatzen dute, ez da bakarrik errepidean dituzten arriskuak, osasunean duen eragina, edonorren bizitzan daukan eragina, baizik eta ekonomikoki ere oso latza dela. Eta hori alden neurrian arintzeko behintzat, hor gaudegu. Orduan irabazitako guztia beraiei ematen zaie. Hori da, ez, Atortxurrokeko helburu nagusia esantzeko ekonomikoa dela, urrunketa politika horrek, dispertsio politika horrek sortzen dituen gastu horiei aurre egiteko, senidei esku bat botatzeko. Eta 22 esan bezala ospatu dira, hori, kausa honen alde edo egoera salatzen. Talde asko ikusi ditu jaialdiak urte hauetan. Bai, ez, 22 edizio dira, ez dakit esaten zenbat talde pasa diren Atortxurroken ogoltzan gainetik, baina bai, ikuste dituzu orain lehendabiziko edizioetako kartelak eta badaude talde pila bat igual jotzen ez daudenak, azken urteetan ere sartzen dira talde gazteak, ez dakit esaten zein izan daiteken kopura, baina bai, gaina Euskal Herriko talde pila, nazioarte mailatik ere urtero saiatzen gara talderen bat ekartzen, estatuko beste puntuetatik ere talde ugari pasa dira. Azkenean, Atortxurrok hasi zen hemen Berriozarren frontoi txiki batean, 89an, eta azkenean bihurtu da ere referentziazko jaialdi bat, ez? Bai Euskal Herri mailan, baita estatu mailan ere, eta horrek ere taldeak erakarri egiten ditu eta guretzako ere garrantzitsua da talde guzti horiek batzea gure mezura eta azkenean beti esaten duguna, ez? Presoak etxera ekartzeko lan hori ezin dugula gutxi batzuen artean egin, baizik eta behar dugula sektore ezberdinetatik jende asko lan egitea eta indar guzti horiek batzea eta alde horretatik musika taldeen indar hori ere ezinbestekoa da. Musika azkenean ere hori ideien transmisiorako eta... Hori da, ez, azkenean musikan ikuste beti izan dela salaketa tresna bat eta Atortxurrok ere tresna horri bide emateko esparru bat edo izan daiteke. Eta hori da, ez, guk beti animatzen dugu jendea lan egitera, ez, bakoitza bere auzoan, bere herrian, bere hirian, gauza txikiak antolatuz, gauza handiak antolatuz, baina egitera. Eta gure aldetik musikaren bitartez egiten dugu lan hori. Alde batetik bozgoragailu bat da eta bestetik, auzolan moduan sortzen den zerbait bolondresak zarete. Hori da. Hori da, Atortxurrok beti voluntarioek osatuta egon da eta abenduan antolatzen dugun edizio honetan, kalkulatzen dugu 700 pertsona inguru aritu beharko garela lanean, dena ongi egoteko, ez? Eta azkenean nik uste baina hori dela gure arma nagusia. Azkenean guk ez dugu agian beste jaialdi handi batzuek daukaten botere ekonomikoa, ez ditugu horako diru asko duten babesleak, zeintzuek dena erresten duten edo. Guk azkenean daukagun altxor nagusia da jendearen lana, jendearen gogoa, jendearen konpromisoa, elkartasuna. Eta hori baliotuz lortu dugu Atortxurrok gaur egun ezagutzen dugun bezala izatera heltzea, eta nik uste hori askotxo dela. Eta aurtengo kartela itxita dago? Bai, aspaldi itxi genuen, publiko egin genuen urriaren hasieran, uste dut, berriz ere 11 talde igoko dira, lehen aipatu duan bezala, pixkat urtero jokatzen dugu estilo ezberdinak, jatorri ezberdinak nahazten, azkenean
helburu argi eta garbi esan behar dugu, nahi duguna da jende erakartzea, atortxura erakartzea, ahalik eta jende gehien, gure helburu ekonomiko horiek, salaketako helburu horiek ere betetzeko. Eta horretarako saiatu behar gara urtero kartel anitz bat sortzen, gustu ezberdinak, adin desberdinetan pentsatzen pixkat. Eta nik uste, aurten lortu egin dela, baditugu talde, The Baboon Show eta talko, batzuk Suediatik, besteak Veneziatik etortzen direnak, gainera jende asko mugitu ohi dutenak, estatutik ere badaukagu Non Servium, badaukagu Auxili herrialde katalanetatik, eta gero ere beti ere saiatzen gara etxeko taldeak biltzen, azkenean uste dugu ere gure helburuetaz aparte garrantzitsua dela Euskal Herrian musika, kultura bultzatzea eta horretarako etxeko taldeen beharra etxeko taldeak ezinbestekoak dira. Eta Tortxu haie gabe ere ezinezkoa litzateke. Eta aurten badaukagu Zartako Kararen azken kontzertua, 10 urte eta gero holtzak utziko dituztenak, Makonak hainbat urte eta berriz itzuliko da, Deskontrol ere izango da gurean, beraz pixkat baten bat azten zait hortik, baina pixkat osatu dugu nik uste gustuan hitzetarako kartel bat, eta hortxe gabiltza, bintzat. Aurre ikusten onak orduan? Bai, egia esan sarrerak salmentan daude eta oso erritmo honean egia esan. Bai, hori beti prestatzen zuk kartela, zuk ilusioarekin, indar guztiak jarriz, baina askotan ez dakizu erantzuna zein izango den. Guk adibidez Atortxurroko gehiarekin goia jo genuen, ikaragarria izan zen, eta iaz Atortxurroken 21. edizioa oso ongi atera zen, baina antzeman zen igual pixkat behera egin zuela, eta aurten badirudi berriz goraka goazela, eta hori jende askoren lanaren fruitu da, eta hori beti dugu azkenen. Lehen aipatu izan bezala, guk jendea da gure altxor nagusia. Bai, aipatu duzu 2017ko udan, jendetsuena ospatu zen Lakuntzan, 20. urte urrena zela eta, nolako ebaluaketa egingo zenuke? Hausnarketa asko eta ebaluazio asko egin ditugu, baina ni orain geratzen naiz, niretzako hasteko pertsonalki izan zen segurazki bizitzan eduki dudan esperientziarik jebiena, izan zen urtebeteko lana horretan zentratuta jende xente, izan zen oso gogorra egia esan, utzi behar izan genituen nire beti dut familia, bikotea geratu ziren kasu askotan albo batera eta nire militantziakideak, nire beste voluntarioek bihurtu ziren kasi gure familia, gure lagun artea eta baina gero esan behar da horrek emaitza eman zuela. Izan ziren 4 egun niretzako astezinak, milaka eta milaka pertsona gerturatu ziren Lakuntzara, uste dut gainditu genituela muga batzuk salaketa horretan askotan zaila da, gure mezu hau toki askotara ez da iristen, ez dutelako nahi toki askotara iristea. Atortxurroko gehiaren bitartez lortu genuen pareta batzuk botatzea eta mezua asko zurrunago iristea. Eta gero azkenean hainbesteko lana egiten duzunean eta emaitzak ikustu duzunean merezi duela, niretzako nahikoa da, esan dizuan bezala, sekulako jipoia izan zen. Baina gero antzen den igandean eta ni goratzut gerturatu zitzaidala preso baten ama, nik ezagutzen ez nuena, eta eskerrak eman zizkidan. Eta hori izatzen merezi izan du. Azkenean ezagutzen ez duzun pertsona batek eskerrak emate dizkizunean egin duzuen lanagatik, eta niretzako hori guk jasotzen dugun ordain esan dezakegu, ez? Bai. Eta nola prestatzen da horrelako ekitaldi erraldoi bat? Esan behar da hori, 20 desberdina izan zela. Azkenean 4 egunetako jaialdi bat izan zen, beste formatu bat, ez ziren bakarrik kontzertua, bazegoen beste aktibitate batzuk, bazegoen kanpina, azkenean espazio asko handiagoa zen. Abenduko formatu hau desberdina da, berez guretzako ere errezagoa antolatzeko, hori onartu beharra dago.
baita ere urte askotako esperientzia agolako eta bagolako jendeak zein ez kasi buruan daukaten zein den jarraitu beharreko eskema, ez? Baina hala ere hilabetetako lana da. Hasi bartzara taldeekin hizketan. Gainera taldeekin egiten den harremana igual duela urte batzuk nahikoa zen udan kontaktatzearekin, orain jaialdi pila bat dago, ez taldeak askoz gehiago mugitzen dira, eta orduan kontaktua egin behar da askoz lehenago, urte guztia ematen dugu lanean erritmo desberdinetan, lan talde desberdinak eta erritmo desberdinetan, baina urte guztia lanean. Eta gero hori, irailetik aurrera edo jartzen gara benetan martxan, pixkat Atarrabiako esparru hori egokitzeko, urtez urte hobekuntza txikiak ere sartzeko, azkenean garrantzitsua delako zuk eskaintzen duzuna ere ez bakarrik holtzako gainean ikusten dena, baizik eta jendea ere erosoago egoteko, baliabide hobeak ematea jendeari bertara iristeko. Azkenean beti daude hobetzeko gauzak, gero lan komunikatibo bat ere behar da, hilabete guztietan zehar, azkenean sarrerak saltzea da helburua eta jendea erakartzea. Orduan, lantalde dexente ditugu, bertan jende asko gaude, gaina samarrago jende gaztea gero eta gehiago ere sartzen ari dela, hori ere garrantzitsua, lehen izan bezala batzuk hasieratik, lehendabiziko atortxu hartatik oraindik ere lanean daudenak, eta gero urtero jende berria sartzen da, eta nik uste gaina nahasketa hori oso garrantzitsua dela. Batzuen esperientzia besteen gogo eta ideia berriak, eta azkenean bi alde horiek elkartzea helburuarekin garrantzitsua eta polita ere bada. Talde polita sortzen da. Oso, azkenean lan eta ordu asko pasatzen ditugu elkarrekin, eta azkenean noski erlazio oso politak ateratzea ere bertatik. Guztiak bolondresak zaretelako eta hori militanteak. Hori, guk egiten dugun lana guztia voluntarioa da, eta hori ere, eta teak irekitzen dizkiogu hemendik ere edon hori, nahi izan ez gero, hemen mundu guztiak zerbait eman dezake hori, guztiok ditugu ideia, guztiok ditugu biesku, gogoa baldin badago, nik uste edozeinek parte hartu dezakela, eta aparte nik esango nioke, interesgarria dela ikustea olako ekimen bat barrutik nola antolatzen den, eta jende animatzen diogu egiteari eta gurekin lanean jartzeari, noski. Aurtengorako aukera dago oraindik. Bai, txandak egiteko, bez hori, egunean bereko txandak hori ezinbestekoa dira, hori beti, gaude batzuk urte guztian zehar lanean gaudena, baina gero egunean bertan jende askoz gehiago behar dugu, azkenan barra, sukaldea, segurtasuna, antipanikoetan, lan asko dago egiteko eta jende asko behar dugu lehen esan dizut ez, kalkulatu dugula 700 inguru beharko ditugula, eta oraindik ere jendeak izan eman dezake, gure webgunearen bitartez ere apuntatu zaitezke txanda bat egitera, eta gero ere hemen Iruñerrikoa edo inguruetakoa baldin baza, seguro ezagutuko duzula norbait atortxun dabilena, eta pertsona horren gara gerturatu eta izan eman dezala. Eta zure kasuan nola sartu zinen? Ni badira ja 6-7 urte, bai. Hola, gerturatu zitzaidan ezagutzen nuen antolakuntzako kideetako bat, eta aipatu zidan komunikazio lantaldea indartu nahi zutela, eta ez nuen duda askorik izan, egia esan, eta esan beharra dago, niretzako izan zela prozesu bat, ni beti Atortxu Rockera, laugarren edo bosgarren ediziotik joaten nintzen, eta askotan ez, ikusten nik goratzen dut, sartzen nintzela Atortxun, eta atentzio baten zidala, montajeak, lanean zegoen jendea, gero hasi nintzen txandaren bat egiten, hori egunean bertan txandaren bat, baina gero sartu nintzenean antolakuntzan, izan zen, orduan benetan ikusi nuen ez, atzean zegoen lan guzti hori, azkenean, zu sartzen zanean karpan, ikustu zu hori karpa, barra batzuk, eszenatokiak, eta badirudi hori, lau egunetan egina gola, baina gero sartzen zanean antolakuntza ikustu duzu zenbat lan txiki dauden, zenbat jende behar den,
Eta azkenean ikusten oso jende oso beharrezkoa dela jende guzti horren lana. Eta nola bizitzen da, nola bizitzen duzu eguna bera? Bueno, izaten da batez ere hasiera oso urduria, ez? Azkenean gutxi gorabehera irekitze ditugu ateak arratsaldeko 4:00, baina bertan gaude goizeko 8:00 edo. Azkenean dena egon behar duelako prest. Saiatzen gara urtero aurreko egunean utziko dugu dena prest, baina gero beti geratzen dira gauzatxoak, beti. Eta gero lehendabiziko ordu horiek batez ere urduritasunez. Dena martxan dagoen arte eta ikusten duzunean ja dena martxan eta ongi doala, bai, lasaitzen zara eta nahiz eta lanean zauden nik gustoko dut, nik esan behar dut disfrutatu egiten dudala ere egun hori, iruditzen zait oso polita, atortxun sortzen den giroa niretzako oso berezia da, azkenean hainbeste pertsona bai, parrandan, baino elkartasun giro batean, niretzako oso egun polita izatea, hasieran bai izatea urduria eta beti egoten da ez dakit zer kutxe egin du eta tentsio momenturen bat hori konpondu behar delako, baino orokorrean bai, gero ja dena martxan jarri eta dena ongi doanean bai izatea oso egun polita. Bai, hunkigarria, ez? Bai, lehen esan dizan bezala, momentu oso hunkigarria gaude, gertatzen zaizunean norbait eskerrak ematera, ikusten duzunean milaka pertsona hor sartuta helburu bategatik, azkenean hemen herri honetan asko bultzatu dugun helburu bat eta oraindik ere egiteko dagoena, azkenean tortxurreken existentzia bai. Hori da. Eta porrot nagusia ere hori da, 22 urte daramatzagu lanean eta oraindik ere beharrezkoa dela. Hori konpontzen den presoen auzia konpontzen den egunean izango da tortxurrokik arrakastatsuena. Bai. Eta behin bukatuta, lana jarraitzen du, dirua bideratu behar da. Hori da, ez, guk lehen esan dizuan bezala, hori senideen gastuei bide emateko ateratzen dugu dirua eta hori egiten dena. Lortzen diren etekinak, urte batzuetan handiagoak dira, beste batzuetan txikiagoak, azkenean musika jaialdi bat antolatzea ez da bat ere merkea, orduan gure margen ekonomikoak ez dira oso handiak, eta orduan lortzen den diruarekin alden neurrian senidei bideratu eta gure aportazioa egintzen du horretan. Meritua du, gauza asko dira eta gainera hori helburu polita eta esan duzuna lan txiki asko, esan duzu 700 bolondres inguru zaudetela. Aurten bai, hori, abenduko egun bakarreko edizio hauetan 700 voluntario inguru, lan askotarako. Azkenean hasita aurreko egunetatik, muntaia lanak, gero egunean bertan, segurtasun lana dago, sukaldean lana, barran lana, hori igual dira gehien ikusten direnak ez, baina gero lan asko dago eszenatokien atzekaldean, taldeak dauden kamerinoetan lana dago, badago lana tiketeran, badago segurtasun perimetroa ez da bakarrik igual karpan ikusten duguna, askoz handiagoa, eta azken urteetan ere lantzen ari gara eraso matxisten aurkako edo prebentziorako talde bat, pixkat ez lehen igual gehiago lan egiten genuen erasoak ematen ziren zein erantzun eman behar zen protokolo, orain ja iaztik batez ere iaz jarri genuen pixo horretan eta aurten ja indartuko dugu gehiago prebentzioan eta gure atortxurrok izatea mundu guztiarentzako gune seguru bat, eta horretan ere voluntarioak ditugu, lanean. Lan asko daude, eta horretik diot edozeinek parte hartu dezakela. Batzuk eskenik ez dakit zertan egin dezaken, seguro zerbaitetan ez baldin bada barraren atzean, segurtasuna egiten, eszenatokietako antipanikoetan, mundu guztiak eman dezakezu zer hori seguro. Eta beste lanetako bat, merchandising prestatzea? Hori da, ez, arropa ere gure gunearen bitartez salgai dago, eta badago ere lantaldetxo bat zeintzuak ari diren pixkat arroparen
arropa daukagun material guztiari bide ematen, ez? Eta jendeak ere mezua ez bakarrik egun horretan, baina baizik eta bere bizitzan eraman dezala soinean, ez? Ere atortxurroken mezua eta beste komunikazio tresna bat ere bada, hain noski. Eta, orduan, sarrerak salgai daude, eta gainera esan duzu arrakasta izaten ari... Bai, oraindik badaude sarrerak, baina jendeari esan behar diogu ez dezala gehiegi itxaron, goratzen dugu duela iaz ez, baina duela 2 urte eta duela 3 urte gertatu zen, esan zela 4-5 asteko epearekin amaitu egin zirela, jende asko geratu zen atortxurrokera joan gabe. Eta oraindik badaude sarrerak, bai gure webgunearen bitartez, interneten bitartez, eta gero ere ohiko tabernetan, gaina Euskal Herrian guztian zehar, gure webgunean ere aurki ditzakezu kartela edo zerrenda dauden salmenta puntu guztiekin, eta beraz jendea animatu ahal bezain pronto erostera badaezpada. Eta orduan, informazio gehiagorako ere webgunearen bidez, ez? Hori da, webgunean nahi duzuen nik uste beharrezko informazio guztia bertan dagoela, eta bestela ere hor daude gure helbide elektronikoak, eta edonork dudaren bat izango balu, hor gaude beti erantzuteko prest. Mila esker, egiten duzuen lanagatik eta gurekin egoteagatik tartetxo hau. Mila esker zuei gonbidatzeagatik. Eskerrik asko, gero arte. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.